Ahí va, listo. Txoin, ja grabatzen dago. Nahi desunean, hasi. Bai, arrastion danori eta Gatikako udaleko martxoko osoko bilkurari hasiera emango dotzegu, lehenengoko puntu modure dekogu, arteko aktaren onarpena hala badagokio. Bada oso zer esateko honen inguruan? Ez, hori zagarrak. Espada hau zer esateko honen inguruen, ontzat emotuna eta proba hoiten da. Gai zerrendako bigarren puntua, alkatetza dekretuak, honen inguruen barri eman zan martxoko batzordean, beraz, horrela pasako dugu. Gai zerrendako hirugarren puntu modure dekogu, finantza iragankortasun. Bai, hori Iragankortasun txostenen berri ematea, idazkariak txosten bat egin da, nahi baduzu honen inguruan. Bai, Arrastion bai. Hauek diez, aldaketak egiten direnean batez ere kreditu adizionalan bitartez eta erabiltzen denean diruzentzaren gerakina edo remanente de tesoreria guk behartuta gaude azkenengo legedien arabera txosten hauek egitera. Eta lehenengo aldaketa egin zena izan zen medikoetzaren ondoko espainolaren jaistea, 19.974 euro. Gero, bigarren aldaketa izan da, hau da, IES-tik datozen gastu batzuk inkorporau egin direz. Aurrekontukoak. Hori da, igezko aurrekontuko gastu batzuk inkorporau egin direz, horren dino ametzeke daude partida hauek, eta horren inkorporatu egin dira, eta hauek baita ere, hauek ordentzeko remanente tesoreriatik bota da, eta azkenengo da, aurreikusita dagona, provisionalki behintzat, eta ditaminatuta dagona, azkenengo komisioan aztertu izan partidena, 6.000 euro udalbitzarako, 50.000 euro urgonikuntzaren planarako, eta 40.000 euro osario ez urtegirako. Hau da plenoan kontu ematea, eta gero nik bidali behar dut, ze holan eskatzen dabe, Bizkaiko Foru Aldundia. Ogasun ez, udala demanen zaila. Federación Municipales. Hau kontu ematea baino ez. Bai, kontu ematea. Gai ordeneko laugarren puntura pasako gara orduen, Bizkaiko Ur Patzuergoaren horniketa plana onartzea hala badagokio. Honen inguruan bere bai, martxoko batzordean aztertu genuen. Hau da, Gatikako udalak Bizkaiko Ur Patzuergoarekin birjartze plana onartzea, 556.000 eurotako kantitatean, eta birjartze plana adendaren sinaduratik gehienez 10 urteren buruan gauzatu behar dela onartzea, beronen hainbat urterako inbertsioen konpromisoarekin. Taula eta planoak danak badauzkazue zuen eskuetan, eta batzordean honen inguruen diktamina bat egin zen, proposamena zen, planen aurreikusita dauden obrak egitea onartzea eta hurrengo 10 urteetan obra hauetarako 50.000 euro esartzea udal aurrekontuan. Eta aldeko 7 bozka egon ziren, 4 EAJ-koak, 1 JTikoa eta 2 Bildukoa. Eta plinorako proposamena, diktamenean esartzen den bardina, nahi gainean jartzea da eta hori bozkatzea. Beraz, bozkatu egingo dugu, Bildu. Azten egiten garez. GTI. Azten egiten garez. Eta EAJ. Hiru boto dugu gali. Onartu egiten dugu. Ongi eurei komunikau. Certificado por el primer ordenador sabe. Martxan jartzeko. Oso. Baina onartuta, 5. puntura pasako gara, aurrekontu prorrogatuan egin beharreko aldaketak onartzea hala badagokio. Honek dira baita ere, 2019ko aurrekontu akordioaz aparte, beste partida batzuk, inbertsio batzuk geneukazen aurre ikusita, aurrekontuetako inbertsio partidaretatik kanpo, eta gure akordioa izen da,
kreditu aldaketa bitartez kantitate horiek zehaztea. Eta izango lirateke udalbiltzarekin daukagun zorra ordaintzeko 7.000 eurotako partida, ur hornikuntza, oraintxe bertan onartu den ur hornikuntza planari aurre egiteko 50.000 eurotako partida, eta kanpo santuan ezutegi bat egiteko 40.000 eurotako partida. Honen inguruan baita ere diktamena daukagu, eta martxoko batzordean diktaminatu zen 7 bozka bere alde, bat GTI, 2 Bildu eta 4 EAJ-PNV, eta plenorako erabaki proposamena kantitate eta kontzeptu hauetan udal aurrekontu aldaketa onartzea da, beraz, bozkatzera jarriko dugu proposamena. Bildu? Literales. GTI? Eta? Onartzen duzu? Bai, Zuek, Bide abstentzio? GTI onartu eta... Eta EAJ? Bai. Beraz... Bale, onartu eta bidaliko dugu. Ez, Bizkaiko aldizkari ofizialera 15 egunez. Boletina publikatuko. Hori da, informazioa eta ez badago errektamen zeinorik definitiboki onartu. Hurrengoko puntua, Bilbao Bizkaia Partzuergoaren estatutuen aldaketa, hau tratatzeko plenoa baino lehenago egin dugu ezoizko informazio batzorde bat, eta bertan diktamina bat egin da, Bilbao Bizkaia Partzuergoko asamblean erengualdian onarturiko estatutuen aldaketa hori berrestea Gatikako udalbatzaren bitartez, jake Gatika Partzuergoko kidea da. Diktaminatu eginda plenora ekarteko, eta baiezkoa urten da, 2 abstentziorekin, ezezko batekin eta 3 baiezkorekin, eta proposamena berdinan gainean jartzen da bilkuran bozkatzea. Bildu? Esatz? Eta EAJ? Bai. Mayoria absolutoa behar denez, ez da hartu. Oso, no? Ez da hartu. Ez da bost, ezin nahi aldeko ez da. Ez da onartzen. Eta azkenengoko puntua, eskaerak eta galderak, bada oso zerrezetako nian inguruan? Komisin eta komenta egin duna sortzuko algo kaminoi buruz badaki bezat. Bai, gure teknikoa egon da, bertan ondinokarren ez da espedientea sarratute, berak ez da eman fin de obra, baina egia da bai eskatu izatzegula retrankeoak eta hainbat gauza teknikoak, zuhaitza bat, eta hainbat gauza teknikoak hobetuteko, eta horren inguruan eskatu dut txosten bat egiteko zuei informea pasetara. Baiz, nire ez pasarea komentazio nikelek eta hori errepidea da unkoien eta komentaren plenoan onartu zen, urrengoko batzordean, urrengoko astean... Biden aldaketa ez da. Biden aldaketa proposatu eben, baina rekorrido aldaketa ez da, beste bide bat dara bota da. Niko lan hori da. Interpretazio kontua da. Interpretazio juridiko urrengoko astean behintzen teknikoaz beragaz, zerretatuk eta ataratan egon zan, bai konfirma dozte ondinokarren ez dala espedientea sarratu, osea, fin de obra ez dako emon, eta zanantzen honetik dudak eta galdera egon zala, eta bai esaten dau, hasierako planotik akabuko planoetara aldaketak egon bidezela, baina guk hasierako planoa sartu erabakia. Ez dala izen gure izen delako, baizik eta gero hor teknikamente eskatu egin dako zelako gauza batzuk, horren inguruan txosten bat egin dut. Ez que nik egin dut hauria. Ez totoriko denbora kandidaturi. No batean que dedicar a mirar eso. Ez que haurek bota den, da... Hori hasierakoa da bai. Guk aproba egin da. Ez da, nagoela urteten da, baina urteten da, baina du. Iruzur urtza da. Hola bada,
oin teknikoak gorena jantziten de monigotea, eta hala da. Eta haus hori gero zezango kontako zezue. Gauza bat erakutsi eta behin beste bat... Nik itziren dut informea egon arte, eta aztertuko dugu betu, baina bai galdera bateko egiteko. Serio da, Bai, badakit jente... Baina horregatik jakin gure hori... Kabreatu da jente... Eta zer diferentzie da, hemen akaba beharren orgoien akabateagatik, osea... Ez que ez du lehenko bidera, beste bide batera bota de. Baina gero bide bardinean bukatzen da, osan nahi dut, osea, 20 metro gora joan da. Bai, Hori da, 20 metro gora da. Baina horregaz kriterioaz, oindaino ez duen kriterioaz, edo zin bide botalea, San Pedrona zera. Nik ez dinot hori inberdana, edo ondoin den daunik, edo txartoin edo. Bide, gordoko bide, Holando. Bueno, parcele deko eta etxalgotido, bien. Modifikatzen duzu, baina bide berdinera, torrordeu, ez beste bide batera. Bide berdinera, desbio bata, beste bide bata. Jantromera duen, bide hori ezabaten ez duzun bide hori bide. Madaria gara duan bidea da hori, barantzal bana, bai. Hori beste bide bata. Gordo barriko bide, dekoa da. Baina bide bardinera, gero bide bardinera doa, esan gure dut, ni nau justifiketan Da bide guztitoz, Romaraineko, ez duzun inoz hori, Romaraineko doz bide guztik, bale, orduan, ebei danak. Zentzutik hori da inoz, ba, ezke hor badago zer bat, funtzionamentu kodigo bat, eta hori ezin da hola nahi. Ezke fijo dakit ezin da hola nahi. Esango guzkuidaz teknikoak. Egin albada, ezin badegin... Nik juridikon txostena gure horrei buruz. Ze hori juridikamente establezit dago. Zelan herribidek aldatu aldi. Zelan. Eta además, a petición particular. Osea, behartute gauz. Eta gero, niri trampa utza eretsi da. Trampa utza, benetan, Prozedura jarraitu da, Plano batin, klaru markaten dana bidena zera, eta gero koitea, beste eskina bat dago. Hori horretrantzio da, hori beste oso da. Hori horretrantzio da. Ikusi indozue, benetan ikusi indozue, lehen presentazen un plano udaletxen onartuteko, eta oindan behintzea. Bai. Zuk esan baino Eta ez duzu ikusten ezer hori? 20 metroko diferentzi dauela, hasikerako planotik ointzelan geratu dan arte. Baina nik ez dutena esan gure da horre iruzurra egon dala, nik esaten dut, horren esplikazio teknikoa badabela. Horren esplikazio teknikoa, gure teknikoak emango dozkule txosten baten. Hori esan gure izen dut, hori baino ez. Afekzinoetatik. Hori baino ez. Mugak iden afekzinoak. Distantze batzuk mantendu behar dira. Distantze batzuk mantendu ere notik. Bide publikoa distantzia batzuk propiedade median mantendu behar ditu. Zuk ezin duzu bide publiko bat egiteratik aldamenekoaren terrenen bai. Hori ez da arazoa, kasu horretan. Afekzinoa horrek arazo egiteko dauz, horaz. Horretan ezin da bine aldaketa. Ez da duren, hori. Osea, bengo de romeria. Horrez zer deko zeikusi, berretan gozera. Ez que afezina bada beste batena, ezin da bere aldaketa, Ezin da aldaketa. Teknikoki, bai. Osea, teknikoki, ni planteatzen dut aldatzeak nire errepidea, nire lekutik, beste baten terrenoan pasten dela ez. Zuk izin duzu beste leku eta bota aldozu zure terreno bastarrera, baina errepidea errespetatzen duzu da. Baina errepide berri bat zein bestera herribide batera doa. Zan gure hasikerakoa herribide batera joden zan, eta oin bere herribide batera doa. Ez, hori diferentea doa. Hori ez da batera. Hori metro gola, ez da herribide batera. Baina herribide batera doa bere bai. Bala, herribide bai, betez bardina. Bai, baina herribide batera doa bere bai. Betez bardina. Jari izan gure dut. Nik aldatu aldot errepidea, nik eskatu aldot errepidea aldatzen nire terrenoan, baina azken baten, doan errepidetik... Zer daño legik? Beste bat. Errepide bat. Que sea más gravosa para el usuario. Horre gauze guztiet, esperientzia
Obra finaliza baino lehenago aditu inberko dere, beraz... Nik badakit arazo horiek ez edukitzeko mugakidei lurrak erosi dizkia. Bera lurre bat zekon. Bera natirez, erosi baituz, bera bai, planoaren bidearen beste aldeko lurre erosi dutzu. Elorderi, bai. Zuen inberda hona da? Gana deko, hori lurzea zue deko bera, oin berie da. Hori, fin de obra eman baino lehenago, bai zuk eta bai teknikoak aritu behar duzue hori holan bada edo ez bada eta txosten bat egin horren inguruan. Hori zuen beharra da. Aditutea, ondoin badan ala ez. Nik dinot erosketa egin dunaz, espedientean behar, kosta egiten da nora erosketa. Baina zuk fin de obra eman baino lehenago, aditu behar duzue hori ondoin badan ala ez eta txosten bat egin horren inguruan. Horregatik bizitak egin zenuten. Baina posible da, itea, berak aurkeztu zuen planotik aparte eta bidea posible da? Guk hau onartu den du. Posible da beste bat itea? Zenbat metro gondi izan. Aldaketa hondi zen dago? 20 metro. 20 metro aldaketa? Leku batetik bestera? Bai. Ez da ikusi. Geografia suspendiu zenuna? Ez. 20 metro dire. Hori zera satelite onartu den du. Bai, bakit. Eta... Bueno, hori edo plano, eguneratuta infotopera, bai. Hau, guk onartu den alda. Berak aurkeztu zen hau, guk hau onartu den. Eta gartzen dagoena, estatu uste, hori... Osatzea eskenen onartu horretara. Estatuko. Fin de obra baino lehenago, horre gauzek, mesedez, aditu ondo eta txostena egin. Eta joa zeite doktora, ikustera. 20 metro... 20 metro. Azken baten, oin bota degoela, gero botako debera, eta hemen dauen kurba ez da, izeko da asko handiago. Zagaitek, gero onartu berku delako, hauren errakuntzez. Hauren trampeatea. Kurbea ez da txarto berez, ez da seganera... Ointekuna, karo. Karkabeta pain bere hormigoiegaz bero, itatu bota sartu bere ure jausteko eta nahiko zabaldotu da horre rubideak eta esartzeko. Baina, de hecho, bai dauz aputxuek gora kaidea badau apuro peligroso eta horrek gauzek bai apunta dauz gure teknikoak esateko bukatu edo betu inbar dauzela horrek. Hori gauze serio da, herribide bat ezin da holan porrolan da. Eta badauz procedimentu biteko. Iten dira horre procedimentu, onartzen dugu hemen danok ikusten dugulako ez dagoela beste munduko kalterik, eta gero de repente ez. Oin jo berdozu beste bideo batera sartu, handik edan vamos a ver. Una cosa es desviar el trazado del camino. Mikel, beste bideo beste leku betera bat dela. Eta ezate, herribide guzti gaileatzen dien leku betera bat dio. Eta ganera, rekorrido hain luzea hau lehenengo da baina. Lehenengo da rekorrido. Neurri beten, eta hori da, buelta aia, luzea da. Tekniko kesan bat hori da. Berak informatiketen abila, hori ondoen badauen ala. Ez da onartu luzea egiteko. Gulipera aurkeztu zuen. Teknikoki segurazki luzera gehiago eduki bat. Pardon, el teknikoki gaiete duzko hori? Ez. Teknikoak ez eban esan metro berberak egin posituzko dira. Ez, baina esate zauen, datorrela goitik, eta da kurba txikar hor bukatuko dauela. Sartzen zan, kurba da. Baina hor kurban bukatu beharrean, 20 metro gora bukatzen da. Nik haren gora bada... Holan esan da, zentzale ez da hola esan. Bada gora, ez du nartzen. Eta arbideko hori. Mekusiko dugu batxostenak zakila. Bale? Bada oso zakila? Bukatu egingo dugu, eta publikoak zeusen badeko esateko.